Ba oso polita. Bi aldiz kantatut, esango nuke, sinplaren, ez baina memoria faiatzen. Ta bitan esperientzia izan zen, bueno, bertxokiekin goxo, ondo, gertu, ta batez ere dakat sensazioa finaleko saio hortan pina oso ondo egin genula, antolakuntzan partetik mimo handiekin, hortxe ginen gu batzian lasai hitz egiten, pixkat saioan tensio horren kontra intzun izan zen, gure gominolekin, gure izakit. Behatziko txiki bat zetorren, eta bueno, zerbait inbertzen, eta ez dakit, gotzen dut izan zela saio bat, alegria iaia, tentsio gutxikin uki bertzuna, bueno, ukiko zula pentsatzen genunan onduan. Horitzapen honak.